Goizeko 11:22 gaur emango zaio hasiera Gasteizko Andre Maria Zuria torneoko B serieko torneoari. Bi norgehiagoka izango dira, gaur eta bihar, asteartea eta asteazkenean, eta finala ostiralean izango da. Lehen aldiz jokatuko da B serieko Gasteizko Andre Maria Zuriko torneoa, eta 4 bikote izango dira, baikoko 2 eta aspeko 2, beraz, guazen normalean egiten dugun bezala, bikotez bikote aztertzera. Lehen bikotea Zubizarretak eta Eskirozek osatzen dute. Bikote oso egonkorra osatu dezakete, atzean Josu Eskiroz maila aparta ematen ari da, Dariorekin hasiera bikaina eman dio B serieko Mastersari, eta Zubizarretak beste horren beste egin du Inigo Bikuña handi batekin. Behar bada txispaz eta Zubizarreta ez dabil beste une batzuetan bezala, Inigo Bikuñaren laguntza funtsezkoa izan da azken 2 partida hauetan, eta tantoak amaitzerako garaian, eta behar bada ez dabil oso fin, baina oso kontutan hartzeko bikotea da. Atzean Eskirozek eutsi egingo dio pilotari, aurrean Iraitz badakigu ze trebea den, eta ikusiko duea zer moduz moldatzen diren. Bigarren bikotea Alberdi bigarrenak eta Arangurenek osatuko dute. Alberdirentzat oso txapelketa garrantzitsuak izango dira, bai hau, bai Donostiakoa eta baita Bilbokoa ere. 3 lehiaketetan parte hartuko du, eta badirudi 2 urterako berritu zuen kontratua, eta badirudi enpresak nolabaiteko konfiantza hori eman nahi diola, eta ea nola hartzen duen. Azken bolada honetan irregularra antxean baitabil Azpeitiarra, atzean hala ere lagun ona izango du. Aranguren orain 2 partida handia jokatu zuen, aurrekoan ez hain ona behar bada, baina atzean Arangurenek agintzen badu eta aurrean Unai fin badabil eta pilota bizi mugitua dezake, bikote hau ere kontutan hartzekoa izan daiteke. Dario Eskuza, nik esango nuke, eta jada aurreratuko naiz, dagoen bikote indartsuena dela. Batetik Arkaitz Eskuza sekulako momentuan dago, sekulako momentuan, benetan asko jokatzen ari da Arkaitz, eta Dario berriz ongi ari da, eskuak badirudi errespetatzen ari direla, eta ea ala jarraitzen duen, eta Dariok benetan partida oso ona jokatzen ari da, eta atzean gainera lagun bikaina izango du horretarako. Murua eta Tolosa, Xabi Tolosak aurrekoan altsasun izan zuen, istripu txiki bat, hor eskumuturrean gainera, Zorigaiztoko leku horretan, bertan izan baitzuen lesio larria. Murua asko jokatzen ari da, aurrekoan kostazitzaion, baina ikusiko duea zer moduz moldatzen den bikote hau. Esango nuke Muruak lagundu beharko diola Tolosari partidari eutsi nahi badiote, horretan ikusten da Murua ongi moldatzen dela, baina ea zer gertatzen den hauekin ere. Eta partiden pronostikoak egiten hasita, Zubizarreta eta Eskiroz ikusten ditut favorito lehen partidan, biharkoan berriz Dario eta Eskuza, honen bestez finala Dariok eta Eskuzak Zubizarreta eta Eskirozen aurka jokatuko lukete ostiralean, eta hemen Dario eta Eskuza ikusten ditut favorito. Beraz, ikusiko dugu ea zer gertatzen den Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko B serieko txapelketa honetan.